kimu baten kanpo espazioetan aitzen geha. Eta gure ari ere olea beti da landaretza. Egile da, kanpo espazio hauek jolaserako ulertzen ditugunean, espazio osoa, bero osotasunean ulertzen dugula jostagarri. Bezeroei, udalei, kasu honetan, 360 graduko zerbitzua eskaintzen saiatzen geha, eta aldi berdinean lekuko izaerarekin bat etorriko gana. Ez die proiektuak leku guztitan sortu nahi dianak, baizik eta proiektu eta leku jakinetan izaera bereziko espazio jostagarriak sortzeko. Eta horretarako eremuaren izaeratik abituz eta elementu naturalak ahalik eta hauekin integratuz, adin, behar edota izaera desberdineko jolas eremuak sortzen saiatzen geha. Talde multidisziplinar badaukagu, bai diseinuan, eta bai egikaritza lanetan eta baita mantenu lanetan ere. Kasu honetan Ordiziako Korroko parkean aurkitzen geha. Altamira auzoan eta herrigunetik pixkat aldenduta dagoen parke zoragarri batean. Parke honek izugarrizko potentziala du, landaretza oso heldua daukelako eta anitza, aldi berdinean erronka polita izan da, bertako eremu gogorrenean kanpo espazio jostagarri bat sortzea. Zentzu horretan udalak garbi zuen 12 urte inguruko gazten interesekoa eta erakargarri izan behartzula hauentzako, taldean egoteko euskarriak edo elementuak egon behartzutela, baina baita ere beraien adinarentzako erakargarriak, horregatik sarearen ideiatik abiatuz, sare egitura desberdinak eskaini dira, baina hau dena material naturalekin txertatzen saiatu geha. Batetik akazie egurra erabiliz, bestetik ingurune hurbileko legarrak txertatuz, baina baita ingurune hurbileko hornitzaien bidez, zait gaitzizko txirristak sortu eta ekarri ditugu, eta baita bertan lehendik zeuden jolas parkeko elementuak berrerabili ere. Honen emaitza, lekuan bertan txertatzen den espazio jostagarria izanik.